Aupa, bueno, Kaskagorri 25, 26 eta 27 egunean, bueno, danontzat gaztetzera goaz pizkat, okupatzera, eta, bueno, bertan, hasiko gara pre-jai horiek ja montatzen pizka bat, panel guztiak montatzen, eta, hori da, gure laugarren urtea da Lentziako gaztetxean panelak margotze ditugunetik, eta egia esan urtero oso gustora gaude han daukagun tratuarekin eta han dagoen giroarekin ere, orduan mila esker espazioari usteagatik hor lan egiten, eta animatze ditugu pertsona guztiak, gazte guztiak, gurekin ere Bilboko aste nagusia koloreztatzera. Jai herriko parte hartzaile eta parekide horietan pizka bat sustatzeko eta jai herriko jaiek sortzeko hori da. Izan Kaskagorri!